Lasai, Simona. Simona. Simona izena do, eta da txuri eta beltsa, pintxoa. Zerri luze luzea, zerri erra da. Oain, 300 kilo inguru hortan ibiliko da. Eta euneako, pentsatzeo, 50 inguru hortan arrimetuko dela. Ez bada, jatzen, ez zaio asko faltako. Jateko, urtero gauze berdin ematen dibe. Azta eta arbi batzan egiten duna, eta gero aritzezkur pixko bat mendin nola biltzen duna, eta zera, gararri irine, eta hartoa, eta hartoa gustatzen zaio berai gehiena. Muso, amorratu, Ekusi, zuten ez zagazteo, ez da manerik izan du, txerretik ateatzeko. Horre, sartzen baldin bat zaio, gaur zu txerretik ateatzeko, hortxe galitzen da. Eta gero eraberen da, oso mutu eta joste eta asko ibiltzen dena, eta zipurdik eta Kriston Felizia, no? Nik 16 urte da mazkit, txerria ematen Santo Tomasaren Donostire, eta ez zaio baina tokatu zozketa itea. Ja, bukatu ezen prozesoa izan zaun, gu beti bueltan ekartzeu. Eta gero, estaltzen dituak etzakin, umekateatzeko. Zea, holako zerrik guk azitzetun bezala hola kanpoan da janari naturalekin da ez baititen urte bat ditu beste eta gutxi goike. Azkenen gelditzen gala lau baserritar holaxe azindak dituna inguru hontan denen eta pena dela hola txiki batei holako atake batia. Zea, berak ez die kontziente ere guri zenbat kostatzen zaio baserritik bizitza gaurko unen, zatik dena ostropozoa besteik ez da. Eta bi bitarten haundik multinazionalik baztar guzi jaten nahi die eta hori ez die inorke deus egin. Eta eraberen gu gelditzen ga bi aldetatik izurratuta. Nik uste jende ignorante hori ez dela kontziente ze kalte egiten duen.